Hementxe dago gurekin Ana, eguraldi kontuetan aditua. Berari galdetuko diogu asteburuko eguraldiaz. Kaixo Ana, zer nolako eguraldi egingo du asteburuan? Begira Bakarne, oso zaila da zehatz mehatz esatea, baina nik uste dut oro har eguraldi ona egingo duela. Beraz, ez du euririk egingo? Pozten naiz. Agian igande goizean euritanta batzuk botako ditu, baina ezer gutxi. Dena dela, hobe izango da mapan ikustea. Mapan ikusten den bezala, antizikloia Atlantikoaren erdian dago. Antizikloi honek hodeiak guregana bultzatzen ditu. Fronte hau, esaterako, gaur gauean Galizako kostaldera iritsiko da eta euria utziko du, bai Galizan, baita Asturiasen ere. Larunbat goizean iritsiko da gure lurraldera. Euria egingo du Euskal Herriko kostaldean. Barrualdean zerua estalita egongo da, baina ez du euririk egingo. Arabako eta Nafarroako hegoaldean eguzkia ikusiko dute. Larunbat eguerdian fronteak alde egingo du eta arratsaldean eguzkiak berotuko du. Igande goizean, lehenengo orduetan, lainoa izango dugu gure ibarretan. Eguerdirako lainoak desagertuko dira eta eguzkiaz gozatuko dugu. Igande arratsaldean fronte berri bat iritsiko zaigu. Euri ugari ekarriko digu, euria eta ekaitza. Hotz egingo du larunbat goizean, batez ere Arabako Lautadan eta Errioxan, baina eguerdirako berotu egingo du. Beraz, ikusi duzuen bezala, euritan hasiko dugu asteburua eta euritan bukatuko. Bi fronten artean, eguraldi polita izango dugu ordea. Oso egokia mendira joateko. Asteburuan, autoz joan behar baduzue, gogoratu, igande arratsaldean euria eta ekaitza izango direla. Beraz, kontu zibili errepidean. Aio, ta ondo pasa. Hauxe izan da dena Bakarne. Eskerrik asko Ana, zure informazioagatik eta zuk ere ondo pasa asteburuan. Beraz, ez du euririk egingo? Pozten naiz. Euria egingo du Euskal Herriko kostaldean. Berari galdetuko diogu asteburuko eguraldiaz. Igande arratsaldean fronte berri bat iritsiko zaigu.